hastear da. Lehen kaletik Tiran arituko da, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Portugalete, laugarren kaletik Astillero. Eta epaileen agindutara arraunlariak, patroiak ez da txakartuta, bandera txuria, lehorretik, bandera gorria, astindu du uretako epailea. Hortxe da beraz, bigarren txandaren hasiera jaun Andreok. Lehen kaletik bizi-bizi. Hor da Portugalete, errentatxo bat hartu nahian, lehen tokian barkatu hirugarren kaletik Portugalete, eta atzeraturik lehen kaletik Tiran, ez hain ongi Galiziarrak hasiera honetan lehen kalean. Zuri boteka, 47 paladan Tiran, 43 paladan Kostape, San Juan barkatu, eta Portugalete, Olentxe, 42 paladan, bizi, ezperroren. Hemen Tirango tostetan 6 aldaketa egin ditu Dani Perez entrenatzaileak. Hanketik gaur David González eta Tomas Casas. Gaborren gaur Meira, Iglesias eta Luzquino sartu dira. Eta Istriborren Meno eta Rodríguez. Portugalete, Astillero eta Tiran segundu batean, eta San Juan darrak 2 segunduko atzerapenarekin. Ontzi hauen artean atzo Tiranen markatu zuen denborarik onenak, garbi, 20-0-6, San Juaneko 20-16, gero Portuko 20-20 eta Astilleroko 20-25. Eta San Juan darrei dagokienez, aipagarria Joseba Fernandezek bere burua gaur kanpoan utzi duela, entrenatzailea. Hori Mikel, eta gero hankeko aldaketa ere bai. Azken aldian Beñat Izagirre eta Aitor Mendizabal zebiltzan, hankeko lanetan, eta gaur kontrankera pasa ditu biak, Joseba. Bai, eta Antxon Sistiaga, presidentea hortxe da, Istriborren, eta patroi lanetan ere gaur aldaketa, Igor Gaztañaga demoraldi osoan ari da patroiak aldatzen Joseba Fernandez. Eta Portugaleten ere patroi aldaketa da gaur, Lur aritu zen atzo, Lur Uribarren, gaur Xavier Rodríguez, eta barruan dira baita ere Aitor Olaskoaga, Estriborren eta Baborren Galdiz, Agirre Gomez Korta eta Urko Redondo bera ere. Hori da, eta akaso aipagarriena, Jon Agirre Zabala, Lizarran, estropada dandana jokatu dituena, Ezperroren aurrean, laugarren tostan, deskantzo edo atzeden eman diola, eta Javier Agirre Gomez Korta jarri duela. Nik uste dut akaso... Jurgi handia ere kanpoan dala. Hori da, Jurgi ere kanpoan, nik uste dut akaso Agirre Gomez Kortari pultsari begire eta estropadaren bat emateko, akaso. Astillero hemen. Astillero hori dagokionez, aldaketa pare bat, baina gero tostadantza ere bai, Salzamendik erabakitakoa. Aurrekalari lanetan gaur David Perez. Eta hortxe dira, Astillerokoak ere. Tiranek hartu du estropadaren burua, Portugalete segundu batera, Astillero bira, San Juan ere bira. 5 metro oraindik. Balizaren bila aritzeko brankaz badago denbora. Eta protagonista bat ekarriko dugu pantailetara, Esteban Junkala zuzen. Tirango arraunlaria eta hau esek Saragandara lankideari estropada aurretik esan dakoa. Intentar ganar la tanda, el primer paso, intentar ganar la tanda y hacer el menor tiempo posible para intentar ganar el trabajo. Nada, mala remada, contábamos con una empapada diferente a la que pensábamos, no supimos remarle y cuando no le remas te cae la del pulpo. Olagarroarena! Olagarroak bezarka da handia eman eta akabo, Ibon! Bai, eta hauek badakite hori zer den, bai estropada bikainak egiten ere, baina alakoak ere bai. Eta horte taldetxoa, barruko kamararekin ikusi dugu nola arraunlari guztiek Tiranen, hortxe aldamenean, estrapu bat daramaten. Hori zergatik da? Hori da, estrapua puskatu ezkero, esku eskura egutzeko, ordezko estrapu bat. Garbi ikusi dugu barruko kamararekin. Hor ikusten duguna, begira. Hankeko estriborrak, Tomas Casasek nola duen, kontrankekoak ere bai, ordezko estrapua aldean, estrapua puskatu ezkero, segituan aldatzeko. Hori eskola zarrekoa da, Horren kargarekin ez dago pekaturik. Ez, hori lehen guztiek eramaten genuen, eta pixkanak akaltzen ari da hori. Tiran eta Portu lehian, San Juan eta Astillero ere gogor, baina ontzi bateko atzerapenarekin.
Bai, eta deigarri egin zait San Juan gaur, estropada onak egin dituenean baino, erritmo pixka bat bakuskoarekin. 36 terdian, 37an, eta atzo eta estropada une honetan, sarriago jotzen zifuan, palada. Hortxe diraz. Tirangoak aurreti dira, bai. Tiran, Portu ere bai. Ea maniobra. Bostero bi, lehen Zumaiak bostero lau. Portugalete 2 segundora, San Juan 3, Astillero bostera, eta aurretik irteran Tiran. Bai, eta iruditzen zait, Zabaltxo bezala Portugaleteren maniobra egin 3 segundora orain, Portu eta San Juan, Astillero bostera. Eta zuzendu ezinik, ikusia. Zabaldu egin da, eta besteak zuzendu dutenerako, bere zuzendu ezinik. Bostero bi, Tiranen denbora beraz. Portugalete bostero laukoarekin izan da maniobra garaian, baina orain Tiranek hartu du 11 bateko abantaila. 38 pala terdian, Tiran horrolatu gainean ikusten zen, eta iruditzen zait arraunean oso txukun dihoa zela. Begira bizkarra atzera, ze zuarekin, ze garroterekin botatzen duten. Gero gainean usteko edo usten saiatzeko behintzat. Galiziarrak errenta hartuta, haiekin goaz, Ruli ontzira. ¡Vámonos más, para tirar, más! ¡Atrás! ¡Espalda busca! ¡Espalda busca! ¡Ahí! ¡Tiempo acabar! ¡Tiempo acabar! ¡Tiempo acabar! ¡Ahí! ¡Ahí! ¡Espalda! ¡Espalda! San Juan errekuperatzen ari da, Ibon. Bai. Portu ere bostera ibili da orain 3, San Juan lehian sartu da. Hori du, olatuak pixka asmatu ezkero, 4-5 segundu da, ondo jotako olatuak. Eta hemen, beste berezitasun da, olatuak etorri ezkero bintzat, ze olatu aldia badakigu askotan olaturik ez dela etortzen, eta olaturik etortzen ez bada, arraunean kategorin eginda ere, ez dago arraunean hartzerik. Baina hemen etortzen bada, kanpoan ere etortzen da olatu, kanpotik, barruraino, eta itxuraz, begira, San Juan estropada buruan jarri da, eta asmatzen ari dira gaur, Fernandezenak. San Juan, Tiranen parera etorrita. Juan Tiran egolatu da berriz. Lankideo Kastilleroko ordezkari Emilio Koiantasekin gaude ordezkarien armaia honetan, momentuz demora asko galduta, 6 segundos. Decía Emilio que, estáis perdiendo un poco de tiempo en esta segunda tanda con el invitado especial Tirán, hoy, aquí. Sí, Tirán sabemos que está muy fuerte y vamos a ver si somos capaces de dar caza a Portu, que le teníamos hace un momentín a 1 segundo, y a ver si en la vuelta cogemos unas buenas empopadas. Gracias al puesto de ayer en la clasificación general aventajáis ahora a Pedreña en 3 puntos, eso da motivación. Sí, nuestro sitio es intentar salir de la quema, intentar ganar la tanda, que es a lo que aspiramos desde el inicio de liga, y a partir de que ganar la tanda pues tienes opciones de dar saltos. Ayer se nos dio bien, a ver si hoy somos capaces por lo menos de enlazar con la cabeza. Bueno, pues que tengáis suerte y muchas gracias, Emilio. Gracias. Tiran buruan berriro, San Juan 2 segundura, Portu eta Astillero ere lehian ditugu. Portu 3. kaletik, Astillero 4. kaletik. Eta Astillero estropadan da, oraindik, 6 segundo barrurak orain, ikusi olaturen bat hartzen, 4 segundora, begira, eta 5 segundoan, 4 ontzia. Haizea bataz bestekoan pixka bat bera, baina bolada batzutan jotzen du baita ere. Eta estropada dugu, Tiran eta San Juanen arteko lehia oso orekatua doa. Eta atzekoa ere bai, Astillero Portu, Portu Astillero. Mira, pala nola askatu duen, Dabizek, Alegia palada bat bukatzeko bestearen bila joan aurretik. Hori da esko. Tarraunean, mira, zitxukun ikusten diren anguluak eta korpuzak eta gizon bakarra balira bezala. Tiran eta San Juan, ziabogan orain. Astillero bostera, Portu urrutiago orain, 7 segundura. Sufritzen, eta 4. kaletik, Astillero goren txebesto olatu bat hartu du, eta txukun da torba, Astillerorenak Xerbenak asmatu duan, 4. kaletik gaur. Ura dagoeneko gora hasia dela, eta, estropada daukagu behintzat. 12 eta 13 minututan izan da
Itxasbera eta gora dator bai. 6:29 minututan izango. Itxasgora. Pare-parean biak, San Juanek agian tosta bateko errenta, bi tosta. Bi tosta arroxentzat. Heldu diondikak, eta Galiziarrak ere bai. 9:51 Zierbenak markaturikoa isa hobetu dute. Eta irteeran San Juandarrak pixka bat bizkorrago. 9:51 San Juanek, 9:53 Tiranek, Astillerok 9:55, Portugaletek 9:58 eta Astillero hurbildu eginda. Bai, 4 segundu tala jarri da, eta ia, orain, kanporaka. Kanpora nola baldin badira, barrueka edo zer gertaliteke. Eta niri ere iruditzen zait, haiziak hemen pixka mugitzen ari dela. Barruko alde honetan, orain kolpetxo batzuk eta jotzen ari dela. A sentar la proa, chavales. Portugalete, hor da, Aizperro bera, bere mutilekin. Tornillo. Pixka bat galduta. Asentatzeko, arraunean presari gabe jarduteko, hori da, Rodríguez patroiak esandakoa. Hori da. San Juan Tiran. Gaztainagarekin goaz. Tartea zabaltzen San Juan darrak. Bikini, vamos en el agua. Van. Sí, en el agua ahora. Amarrekoa, nola eskatu du. A proa. A proa. Sigue remándole. Zailkapena, begira, Zierbenaren denbora, 9:57 lan erditan, Portugaletek segundu bat gehiago, Castro 3 gehiago. Horrek esan nahi du, Zierben asko ebili dela. Eta lehen entzun dugu, San Juandarren patroia amarreko eskatzen. Amarreko gehiegi eskatzea nik uste dut ez dela ona izaten, baina eskatzen denean guztiek jotzea, bai, orduan antzematen da amarrekoa. Amairuek jotzen dutenean, nahikoa da mutil batek gutxiago jotzea, ez antzemateko. Eta orduan, alperrik izaten da joaldi eskatzea. Hor garrantzitsua da, eskatzen denean guztiek antzemateko moduan jotzea. San Juan, buruan bigarren kaletik, ontzi bateko erenta Tirani, estropaderemoaren beste ertzean Astillero Laura, eta hirugarren kaletik atzeratuta amarrera Portugalete. San Juan bai dugu estropada buruan eta Xavier Arrarasekin gaude hemen, San Juan derren presidente lanetan aritzen den laguna. Xavier, lehia ikusgarriare gara ikusten Tiran eta zeuen artean. Bai, hala da, bukara-bukaraina gaina burrokatu egin behar da, zen Tiranek ere bai oain arte horrezkotan datik ezin jatxi bildu da, atzo San Pedro kendu zion txandori, eta orduan dakigu arerio gogorra dela, orduan guk ere bai horregotea eta burka eta gaur egun aurretik posgarria. Atzo 6. tokiarekin, konforme? Hombre, konforme beti netza konforme, ez beti gehiago nahi izaten duzu, gaina gu denboraldian zehar gorgoian egon geha. Joan den astean oso emaitza txarrak izan genitun, atzo konpontzirik izan gegun, eta orain oso ondo dijoa eta pentsatzen dugu gure maila lortzerik badaukagun berriro eta animoz hurrengo datozena estroparetan ibiltzeko. Ia aurrela den, eskerrik asko eta sorte hon. Eskerrik asko zara. San Juan aurretik eusten eta Astillero ere lanerako, Bai, lau Portuk utzi ditu orain segundu batzuk. Hori da, Astillerok hirugarren luzeari 4 segunduko atzerapenarekin ekin dio, eta eusten ari da. Eta San Juan, joan den asteburuan erakutsi zuena ez beste arpegi bat erakusten, 36 palat erdian kanporaka, eta beste segundu txore bat ere, jandio eta begirak, hankekoak Davidek nola begiratu duen estriborra. Kontrarioa bilatu nahi, lepoa giratuta. 4 segundu, hori da San Juan darren altxorra une honetan, eta Astillero Brancas oso lan ona egiten ari da, Hortxe dira, Tiran ia parean dute. Horrela helduko balira balizaraino, azkeneko luzean, edo zer gauza gertaliteke, Estropada garai hontan, Ibon, beste pantalla begiratzen ari naiz, Zierbena Tiranen denbora markatzen. Bai. Batetik, nire iruditzen Zierbenak estropa kategoriko egin duela, eta datu ez dakit, baino hemen lehorrean bintzat, brisatxo edo aizetxo gehiago ere, nire uste dut antzematen dela. Nire impresioa da, nire pertzepzioa da, eta batez ere, bigarren txandako ontziek, hau pairatuko dute, kanporaka sufrituko dute, aizetxo hau. Portugaletari da gehiago sufritzen, orain kanporaka. Askotxo, gaurko honetan. San Juan, tartea zabaldu nahiean.
ea orain Astillero hor nik uste dut zikintxeago dagoela eta une honetan, gune horretan nola arreglatzen den. Hori nik uste dut korronte tokia izaten dela eta ea, baliza da nola da gainera, koefizientea 98koa da gaur. Bueno, San Juan, 4 segundu eta 1 metro. 1 metro balizara iristeko. Lehenbiziko ziagoan, 3 segundo atzeti zen, 2 luzeetan 7 segundo azkarra ibilia tiran baino. Zierbenak hemen 15 eta 25koa markatu. Hortxe da referentzia. ¡Listo, Alberti! ¡Sigue, vamos! Horrein kablearekin, heldu dio. Garbi antzeman da, zartu duenen nola giratu du. 15 eta 20. Buelta San Juanek, Zierbena baino 5 bizkorrago, Tiran 5era, Astillero 7. Hor da 3. kaletik orain maniobra egiten Portu 16ra. Eta maniobra ostean San Juanek tartea zabaldu nahi du. San Juanek Tirani 5, Astillerori 7. Eta hor iruditu zait, helikopteroko iruditik, olaturen bat hartua zuela, San Juanek. Portu 17ra orain. San Juan badoa. Ze garrantzitsua, baliza eman, olatutxoren bat hartu, eta azkeneko luze erabakigarri honi ekiterakoan, begira, beste segundo bat, 7 segundo, garrantzitsua oso. Horrela ekitea azkeneko luze honi. Ja, Tiranek erantzuten duen, Galiziarrak beti oso gogor aritzen dira azken luzean, eta momentu San Juan darren errenta oso ona da. Baina hau esan dugun moduan hau zarauz da, eta ikusi ditugu 6, 7 eta 10 segundo errekuperatzen batetik bestera. Beste datu bat, Ibon, orain arteko demorari Makalen azken ziabogan Portugaletek markatu du, 15 eta 36 Zumaiak baino 2 segundu gehiago. Bai, nahiko lanekin Portugaletek, azkeneko azetanetako ora egin duela, baina gaur kostatzen ari zen. Ze azkar giratu den hor garbi ikusi da San Juaneko treneroak, azkar giratu eta hor olaturen bat harrapatuzkeo, ikeragarri izaten da hori. Eta mutilak ere asko animatzen ditu horrek. Tapadoa San Juan, Tartea bera, tartea gora. Erritmoa ere bai. Tirani ziaboga garaian 5, orain 8. Astillerori 7, orain 9. Portugaleteri 16, orain 21. Pasauek esan berri duzue, Tiranek azken luzean onena ematen du, askotan ikusi dugu denboraldian zehar, eta injustu ere Suso Núñez Tiran gordezkariarekin gaude. Suso decía que hemos visto en varias regatas durante esta temporada que Tirán hace unos últimos largos muy buenos, confiemos en que hoy sea así también, ¿verdad? Bueno, confiamos en que así sea, ¿no? Pero bueno, no sé qué nos ha pasado, hemos hecho un primer largo muy bueno. El segundo tampoco ha sido malo, pero en el tercero San Juan se nos ha ido un poquito y al salir de Ciabogas otro poquito más. Ahora parece que venimos recortando y a ver si nos da el campo para llegar a sobrepasarlos, ¿no? La quinta plaza de ayer os apeó de esa tanda de honor, estáis bogando en esta segunda tanda. Estamos viendo que tanto San Juan, Astillero como Portu, también están remando. ¿Qué esperanzas tenéis para hoy? Hombre, intentar hacer una buena regata y si podemos volver a acabar entre los 4 primeros, mejor, ¿no? La regata está dura, parece que está subiendo el aire y bueno, a ver si lo que ayer nos perjudicó y nos echa una manilla. Bueno, Suso, pues muchas gracias. Vale, muchas gracias a vosotros. Suso Núñezen azalpenak, San Juanek Astillerori 5, Tirani 6, Astillero ere estropada egiten ari da gaur, Ibon. Bai, han 6 segundo batzet nekezago zen balizan, eta begira, 4-5 segundura jarri da, eta iruditzen zait, gaurkoan Kantabriarrak barruraka asmatzen ari direla, Atzokoan, ontzi hauen artean Tiran izan zen bizkorrena. Tiranek atzo 9 segundo atera zizkion San Juani. Astillerori oraindik gehiago. Astillero urrutitxo ibili zen atzo, 18 segundura. Eta Portugaleteri 13 atera zizkion. Gaur Tiran estabilez nahi bezain ongi eta San Juan da txanda hau kontrolpean duena. Ikusi San Juan eta Castroren arteko denbora, San Juan darren alde, orain arteko kronoa San Juan darrek utziko dute, hartu dute bai, olatua orain Astillerok eta Tiranek hurbildu egin dira, eta Astillero 4. kale horretatik ongi dator bueltan. Bai, 4. lehen Zierbanara etorri da, eta nik uste dut batez ere, 2. luze erdi honetan, gabiltzala 4. kale hortatik. Orain nik uste du San Juan estriborrera jota lehenbiziko kalera datorrela,
eta 0 kalera datorna berriz tiran. Alaxe datoz babia. Eta San Juan Zuluan oraintxe, begira Zuluan. Eta orain olatua garbian olatorreko zaio. Astillero bigarren, tiran hirugarren, Portu Urruti, 0 kalera, biak gatoz. San Juan, kontrolpean du txanda. Orain Zuluan San Juan eta tiran olatuan. Bigarren posturako lehia Astillero eta tiraren artean. Eta tiranek olatu harrapatu. San Juan bai, baina tiran bigarren olatu aprobetxatuta aurre hartu dio Astillerori. Orain Astillero hirugarren, azken olatua ikaragarria Galiziarrek hartutako Aibon. Haze lantza hartu duena David Alba. Eta hemen bai, azkeneko une honetan Zarozko estropadak hoxe du lehenbiziko kaleak, azkeneko zezango du 100 metrotan, hori bai gehiago montatzen du, batez ere gaur bezala itxasbera denean. Orantxe amaitu du Portugaletek 23 segunduko atzerapenarekin, San Juanek 20 eta 10, tiranek 20 eta 13, bukaera ona gaur ere Galiziarrek, eta morala. Eta Portugalet ezan dugu, Zumaia baino 3 segundu motelago. Behin-behineko selkapenean beraz, azken tokira joango litzateke Portugalete. Aizperroren kuadrilla gaur estu asmatu hemen Zarauzko uretan. Behin-behineko selkapenean, San Juanek erreferentzia 20 eta 10, tiranek 20 eta 13 gaurko honetan, Astillerok 20 eta 15, eta begira gero Portugalete, lehen txandako laukotearen atzetik 20 eta 14 denborarekin. San Juan da beraz gaurko puntu banaketari begira erreferentzia, baina ez ahaztu atzoko denborak kontutan hartuko direla,